Barsilako langileak greban daude 4 langileen kaleratzeak salatzeko. Bermeoko Barsila enpresako langileak greban daude, langile eta sindikatuen ordezkariek agerraldi egin dute, prentza agerraldia, euren hitzetan aurretik ezer esan barik, 4 langile kalean utzi ditu enpresak eta hori salatzeko elkartu dira. Elkarretaratzeak deitu dituzte enpresa aurrean 7:30 10:00 egunero. 110 langile daude grebara deituta. Da hemen gauz astebeteko grebi etxi aukeratu du, karo, gaur lanpostuek arriskun ikusten dugu, da enpresik ez dozkun beste biderik. Despido espresa etzen dabi beti, barikutan azkaneok orduen, 15 eguneko epie emon barik eta zer, bariko baten astelehen honez etorri. Da hori ez du merezi komitek, ez langile danak. Ze hemen urte asko darugu biharrien, hemen ize frakalaburrek azetor gara dano biharrien gaztetarik, da 20 urte baino gehiago darugu ize danok hemen, da azkaneoko momentu naupagu aukitzie ez du merezi, da ez du onartuko. Sindikatutatik aproba berbaitzeko momentuen, hau Barsila enpresa finlandiar bat da, orduan honek ez da nahi esan ezer, Europar enpresa bat dela eta hemen enpresak datoz ona euran etekinan bila, hemen ez da inok errespetaten langileen eskubiderik, langileen etorkizunik inok ez da nahi bermatu, eta lehengo epintzen dabe euran etekinak langileen realidadi baino. Da ager izan dau, 4 despido indabez oin, aurrera beste bien, aurrera beste bien, eta hor da, lan kenketa bat dau Barsilan itzela, eta dana inposatuta, eta alako baten esan dugu, plantuen bida, hau ezin dalako onartu. Egin dabena da, deslokalizazioi tailerraren zati bat, enpresari izgako interesetan, zati hori, eta erundau beste leko batzuetara, eta ergomentue da, ez zu interesetan, eta 4 persona kalien lagatzen dauz, eskualdeko 4 persona, betiko 4 persona, hemengo 4 persona, beti hemen urtietan batek 40 urte daruena lanien hemen, eta ez da zer pasetan eurontzako, eta hemengo responsabliek Finlandiako erabakisak diezela itzikipien ezin diez eskutatu. Hemen responsabliei bertoko plantako jaubie direz gerentiek eta recursos humanos eta euro diez hemen erantzunkizune daukienak langile aurrien. Eura diez enpresiai jamonein eta jentiek kalien lagadabenak. Eta hori ez dugu inondik inoa onartuko. Eta bebai izan, enpresa honek lana badukula. Etekin ekonomiko izugarriak daukoz, ordu estra mordo bat sartzen diez enpresa honetan, eta ez dagoen planteamentu bat, ez dagoen aukerarik rekolokazio baterako. Kalera directamente, eta era itxarrenien. Goizetik gabera, ez abiso barik, ez negozia barik, ez ezer barik, erta de despido, ia la puta galle. Da hori, ezin da onartu horrela izatea. Eta gero, klaro, orain honek izan dira. Baina ritmo honetan, inok ezin dau bermatu urrengoen zein izango dan. Urrengoen edo zeineri tokalgako bai, beste sekzini bat ikusten dau enpresik kendu bihar da bela, eta oingue, karta despio eta kalera, eta ez diez gauzakola funtzionatzen, guk ez du onartuko funtzionamentu hori. Eta bebai, argi izan bida bebai, langileek ez daukiela bermerik hemen zelan segin bidaben. Ez, seguridadi ez daukilako ikusitza zelan jokatzen daben enpresik, baina bebai izan bida, enpresa honek konbenizio propizioa segondala urtietan, konbenizio jauzi da, ez da benai barriztu, eta hemen nahi da bena da, esklabismo batera jenti eruen, eta euroke izan erabakizak hartzen da bela goitxik, eta jenti isilik egotie. Eta hori ez da belortuko. Eta momentuz, astebeteko greban hemen gauz, greba oso ondo baloratzen dugu, produkzio guzti dau parauta, atzerri izan kanpotik egon dauen jentik lanien etorri egin da greba itxera onera, partik importantiena laboratorio eta banko probas motorrena paraute da, produkzio paraute da. Eta orduan, eskatzen dut hona da enpresiai da, mesedez, hausnartzeko zer egiten dagoen, eta rekolokazioei bide baten hasteko, eta negoziak eta bide baten hasteko gauza konpontzeko. Bestela hemen egon garela.